Itza bide itxu baten aurrean. Itza atera nahi dut aldi hobe baten alde. Jendeari agindutakoa betetzetik hasi, hartutako itza jaso, zaindu eta bueltan emateko. Itza atera nahi dut egia baten alde. Aldi baterako utzia zaiguna gauzak aldatzeko erabili. Karguak hartu, dezakegun neurriko aldaketak eragin eta ondoren datorrenari lekukoa eman. Diot, boterea mundu aldatzeko ez badugu baliatu behar, hobe dela ezer ezikindu eta gauzak bere horretan utzita. Hitza atera nahi dut, ez aldare eta ez fede, baina hitza badelako elkar ulertzeko muga eta ate, bada jendetasun zantzu, galga, hitza bada nolabait promesa humanoa. Eta ardura kolektiboak txandan-txandan elkarbanatzekoak dira, orain nik eta gerozuk, orain zuk eta geronik. Bestela ez dakit zer diren, baina ez dira ardura. Utzikeria izan daiteke, edo inori emandako hitza janez, norbera gizentzeko grina agian. Nago geure arteko egia bat dela aski, hamaika gezur eraisteko. Nago dirua bezala, jendearen gandik hartutako hitza, atzera jendeari eman behar zaiola. Hitza atera nahi dut, bidea izteko bidegabe bati. Usu hala esaten badugu ere, sarri horrela mintzatu arren, denok ez gara Ainhoa eta Iñaki. Baina orain, bibien gainera dator mendeku eta eskarmentu jasa. Gehiengo zapustu hori ez dadin jaiki urrena. Gauzak beste erabatera egin daitezkela ez dezala inork ikasi. Berriz ere, ilunak ardezan jendearen barrua. Berriro, beldurra sardadin etxeetara. Kontu serioak, osasuna edo ogasuna esaterako, beti besteren eskuz ditzagun, bestek ebaz ditzaten horrelakoak beti, ogasuna eta osasuna esaterako. Eta orain hori dela gauza, jo puntuan dira Euskal Herriko bi politiko zintzo. Nahita ere, denok ez baikara Ainhoa eta Iñaki. Hitza atera nahi dut, historia mingotz honen erditik. Eta botere faktiko guztien aurrean aitortu du. Denoi gorpuz bat eta denbora zaigula emana munduan nor izateko. Aldea dago, zer lurretan, zein sasoitan jauzi den mundura bakoitza. Nolako babesa eta abaroa izan duen behartu denean. Gaitasun handiko izakiak astuna gara. Gehien-gehienok, orduka izaten gara abegikor edo hotz. Orduka jendekin edo bakarzale, orduka kementsu, orduka uzkor, eta inoiz zoriontsu. Gehien-gehienok, izaki intermitenteak garela uste dut, batzuetan muker, bestetan jator. Eta beste zer baino nor garelako iritziarekin banator, bakun eta soil, bakan garela, eta zein berean berritu ezinak. Hala ere uste dut, batzuetan ez bagara herri, ez badugu asmatzen, saiatzen ez bagara batzuetan talde moduan jokatzen ez badakigu, ez garela nor. Ertzak falta ditugula osatzeko. Hitza atera nahi dut aldi hobe baten alde. Ez dadin dirua izan munduan libre dabilen bakarra. Libre dabilen bakarra ez dadin izan dirua. Geure tristura eta pozen bakardade intimoan nahi dugu bizi, bai. Orainzuk, baina ardura kolektiboak ahaztu gabe. Orainzuk eta geronik, orainik eta gerozuk. Besteren lekuan jartzen jakin, geure lekua ez galtzeko inoiz. Duin, dagokigun lekuan egoteko beti. Denok ez gara, Iñaki eta Ainhoa biztan da, baina gaur Ainhoa eta Iñaki denonak dira. Hitza atera nahi dut, jendea ez dadin lotxatu urrena, gauzak beste erabatera egin daitezkela erakusteko. Hitza atera nahi dut, akorduan gera dakigun, konplitutako hitza nola den zigortua hemen, zein ordain garestia duen agindutakoari eusteak. Ahantzi ez dezagun, oraindik badela hemen eros ez daitekeen jendea, eta badela salgai ez dagoen herri bat. Hitza atera nahi dut, hitza badelako,
jabe finkorik gabeko eremu bat. Ordukak hementsu, orduka auskor, orduka jendekin, orduka hotz. Batzuetan muker, bestetan jator. Hitzak gordean daramalako inoren gogoa eta gorputza goiti beheraino erasan dezaken promesa humano bat. Hitza atera nahi dut eta autu libre baten aldarri betean berretsi, kontu serioak, osasuna edo gasuna esaterako, geuk ebaztekoak direla, geure geureak, Iñaki eta Ainhoa bezala.